egunon soiko osoko bilkura honetara, maien zozketa egitera guaz. Igor, zure da ditza. Egunon guztioi, aurreko osoko bilkuran diputatuen biltzar eta senaturako egin genuen bezala, gaur ere, modu berean zozketa bidez, tokiko hauteskundetarako eta Europar legebiltzarrerako diputatuen hauteskundetarako mahaikideak aukeratuko ditugu. Gogoratu guztira eta 3 mahai daudela, eta mahai bakoitzean lehendakari bat eta 2 bokal direla. Titular eta ordezkoen artean guztira 207 pertsona izango dira aukeratuak. Zozketa burutu bezain laster, talde bakoitzeko bozeramaileek emaitzaren kopia bat jasoko duzue, bai paperean eta bai emailez. Hemen ikusten duzu karpeta gutxi dagoela, eta hemen ez dagoela aukerarik aurreko zozketaren emaitza ikusteko. Orduan, sartuko gara ja zozketaren pantailan. Hone dira, ikasketa mailaren araberako sailkapen batzuk, mahai bakoitzeko, zeintzuk dian lehendakari edo bokalizateko hautagaiak. Beti bezala, aukeratzen ditugu 9 ordezko. Eskusak eta onartzen diranean izateko aukerak. Eta mahai guztien zozketa egingo dugu. Egin zozketa. Ikusten duzu hemen 0 eta orain hasiko da numero hori igotzen. Bale, bukatu du zozketa. Eta orain ikusiko dugu emaitza, ikusi zozketaren emaitza. Orduan, lehenengo zutabean daukazute 23 mahai bakoitzetatik lehendakaria edo mahai burua, lehenengo ordezkoa eta bigarren ordezkoa. Eta eskumerantza joten bagara, bokala, titular bezala, bigarren bokala, lehenengo bokalaren ordezkoa, bigarren ordezkoa lehenengo bokalarena, bigarren bokalaren lehenengo ordezkoa eta bigarren lokalaren bigarren ordezkoa. Egingo dugu goiti bera, hemen egongo dira ezagunak eta familiartekoak. Bronkaren bat izan nun bai. Orduan, egingo duguna da, gorde komunikazioak, aukeratu behar ditugu mahai guztiak, eta sortuko duguna da mahaien eraketa, eta lehen utzik zegoen karpeta horretan, sortu du karpeta berri bat eta hauek ja inprimatuko ditugu, zuzenean. Orduan ez dagoen ez beste punturik, bozeramaileak idazkaritzatik pasatu eta denbora badokat batarako dizuetona zerrenda horiek. Bai, postaz ere jasoko duzu, posta elektronikoz bozeramaileek jasoko duzu. Imprimatzeko aukera. Zuzenea, bueno. Banan egin behar dugu orduan. Bai, haungoen izan daien moduen, ia haiku egin duen arazoa egon zan kolaketik, 5. maila, ia ongoan, suerte ia hoa dekogu, gero libre usau, baina momentu batean, gero egia esan gabe parte hartzea oso handia izan zen mai horretan. Eta bai, dan beste dana berdina izango da. Mai berdinak, leku berdinetan, prozedura berdinetik. Igual urrengoetarako, da hori idazkariak kontutan hartu beharko dugu,
mai batzuk A eta B maien artean kopuru desberdintasun badau, eta hori ekiliberatzera jo beharko dugu. Hau da, A eta B artean, letra, jartzen da muga letra, baina, hori horrengo bat uzkunde ere begira, ez ezin da, bai, ezin da. Oin, bale, barkatu. Bai, panelei begira, batzutan herritarrak nahastu egiten dira orduan, agian kale guztia jartzea orden alfabetikoan eta gero alboan dagozkien mailak edo, karo, hasten dira begiratzen, baina, ez dago logika konkretu bat, ez dute gogoratzen euren zenbakia zein dan, eta panel orokorretan agian alfabetikoki etortzen bada eurentzat errazago izan daiteke, gero lokalizatzea abeitu, abeitu, 6B. Zer, bestela ibiltzen dira, nahiz tal, batetik bestera, eta nahiko kaotiko iruditzen zaie eurei. Ado zurko, errestea da nenean, gainera panelak sartu eta eskumetara dauz jarrita, beraz, eurrez aurre geratzen da aukera hori egiteko, hori ingo dugu. Kale bakoitzari zenbait dagokion eta kitxo. Txartelak indatu zenak ondo, esaten dute, baina txartel gabe gatu zenak otortzen dira. Bai, eta asko... Batzu datoz txartela. Xabier, gehizena txartel barik. Bai. Boto kutsatiak ere ian jartzen diren, oraingoan, hor bosbe eta zeuden lekuan, justo aurrez aurre zuen maila zegoen, kriston lioa, eta gube bai geunden, eta jente guztiak uste zuen, hilara zala, boskatzeko. Darduan zegoen hilara, boskatzeko, bostera eta laura sartzeko, gurera etortzeko, botuak hartzeko. Hor pasatzen da, batzuk ez zutela ikusten barruan beste leku bat zegoela horretarako, eta orduan, hor sortzen zen sedana gurera, eta guk esaten, barruan deko zuen beste leku bat hartzeko, baina, karo, zauzenean apuntetan esara konturatzen horretaz, eta jente, de repente, sekola dago hemen. Horretik bada, txartu eta eskumetara. Bai. Aukiak egon ziren. Eta gero baita ipineko eguna da, ordu puntan, udaletxeko norbait jentia purtsu antolatzeko. Eta zirkulazio, igual, kanpo atzetik atara. Gertatzen zan, lehen bostera sartzen zan atzeko partetik, baina hon ezin leke sartu handik zen almazen bat da. Horreitik, ustantzien azabalik itxiko gendun. Baina zelan almazen bat dagoan gaur egunean, obrak dala eta berrantuelakuntza bat egin zan, eta horregaitik da. Bai, eta, karo, erreza izango zan handik, eta gero urten atxetik segiduen. Hori izango zan erreza, hori holanda. Bai, gor, danon izenean, eskerrik asko.